Xiker Salaberriarekin egonen gara, bera erlezaintzan aditua dugu, eta bueno, berak azalduko dugu erleen inguruko zenbait xehetasun, eta pixka bat nola moldatzen den erlezaintzan, ondotik salto egin eta Legasa aldera joan, eta Ardiarena gasnategian, Juan Alberto Miguel Torenarekin egonen gara, eta berak bere arditegiaren, bere gasnategiaren inguruan zenbait azalpen emango dizkigu ere, eta proiektu berri bat eskuartean hasitzea ardu, informazio gehiago emango digu, eta ikusiko duzue benetan interesgarria dela. Saioaren hasieran esan bezala, hemen gaude gaurko honetan, bera inguruan, konkretuki Ibardinen, gure atzekaldean Larun kokatzen da, eta oraingoan, ba, erlezantzaren inguruan solastuko gara, eta nirekin Xiker Salaberria beratarra dut, bera mutil gaztea, maia esperientzi handiko erlezantzan, eta, bueno, Xiker, halaxe da ez, asteko behar bada jendeak esanen du nolatan persona bat sartzen da erlezantza munduan. Gainera, aipatu behar dugu, ba, zure ogibidea erlezantza dela, profesionala zarela, eta ez dakit, Xiker, konta iguzu mesedez ere nola asisten dana? Bueno, erlekin lehenbizko esperientzia izan nun lagun bateri laguntzen, ja duela urte bastante, berak behar zu laguntza ez dira biltzerako orduan, eta joan nintzen, bertzerik gabe, lehentik betitik eta natura eta animalekin ibien nahi salsa, unzuan zaita honitz. Jo, bueno, erlekin nintzen, enun ordu arte deus ere probatua. Eta nik uste nuen salsa hori guzila eta berak esplikatu zen pixko bat gaintik, erlik nola funtzionatzen zuten eta hori dena, ja orduan ja esegidan erran nuen, hau gustatu gara zait. Eta orduan ja utzi zian libro batzuek, laguna zen Tomas. Eta gero ja erosintxun ja nien libro, aratutxun libro gehinak, frantsesa gehien bat, eta bueno, espainiolak ere bakarren bat ere bai, eta artikuluk internetetik eta hola lehitu. Eta hortik, pues, lehenbizko kontatutikan urte betera hola, asin zen salsan erlikin, ja lehenbizko erletegia dagoela horbetxin. Eta pues joan zen pixkan honditzen, eta bueno, hain zen puntu bat, pues bere xibar nula, do gelditxu, talaren segitxu, do pues hasi profesional bazala, eta bere xinun hori, lan hau txit, hastia profesional ezala erlekin, lanian. Bai. Hori da ez, baina bueno, hasiera batean, arraro egiten dena edo, zai egiten dena da, erlen sektorea gustatzea. Nego desan, kanpotik heldu delikan bat, ba, duzu beti ziztadan arriskori, eta da, lasai ezara, egoten, baina, bueno, zuk hasieratik ikusi zenun, ba, bat egiten zenuela erleekin, eta guztiz lasai, ez, erletartean, ez? Bueno, lasai zaude, minon, aziztadak denantzako dira igualak, orduan, trajekin eta gozu seguridade bat ematen zu trajeak, hori da egila, hasieratik nintzen ginen blusa txar batekin eta bakerotan, eta azkenin pasatzen genuen batzutan gaizki, orduan, ja, oan ja traje kompletuakin eta pues horrek ematen du seguridade bat. Baina bai, dudik gabe sartzeko erlikin eta behar duzu erlia matxatu eta usatu bat zaizu honetz. Bueno, azkenean Xiker, ba, garbi dago erle honitz behar dela, populazio handia behar dela, baina suertatuko da ez urte batzutan edo, esaten duzu laizu. Hemen zo zer gaizkidoa, erle kopuru handia ez da, ez da gizte faktore edo zeren arabera aldatzen da populazio hori. Nik uste berela hiru faktore. Lehenengo importantena da urtiak laguntzia. Orduan, segun hori helduen urtia, pues, erlia egon da hobekio edo okerregoz, azkenean erlia behardik eguldi ona kanpoan lanitzeko, beren uririk ez, eta hotz handia ez, eta orduan, segun ze negu ze udaberri heldu den, pues, atzeratzen da, aurreratzen da sasoia ez. Erran duzu mazala, behar da poblazio handia ez zila itxeko, eta pues, erliak eman dezan ez zila hori, bertzela ez dute ematen. Hor, importantea da, erregina gazti izatia, eta ikendu bastante ere bai, pues, izatia kasta honekoa, ez? Pues, azkenean, lan egiten dugu bertako erliakin, baina gero bertako erlen artean ere selekzio bat ere importantea. Erlantza gomenetarrik, ateria labak, eta hori urteak iten baduzu, edo lan hori eginta, errezainen lan hori egintaren nabaitzen da. Eta gero, pues, poblazioa handia egin arazi, bai manejo eta bai kanpoko eguldian arabera, hor dago gero manejoa errezainena. Pues, toki eman barza joan eman bardenian, erregin hauena balin bada, baina flojo etortzen balin bada, lagundu ba, arrankatzen, eta bueno, pues, nik uste hiru faktore horiekin lortzen dela, poblazio handi bat eta poblazio handiakin egiten dute ez dira. Beti ere ba, erleak ez dira ematen dute, eta ez diagu erostera joaten garelikan,
ez di mota desberdina badire, ez di varietate desberdinak, jendeak esaren duen, nola da posible erleak kanpoan ibiltzen dira, leku desberdinetatik ibiliko dira, ez da egit, zeren arabera pixu bate nola lortzen duzue, ba ez di bat izatea varietate du mota batekoa. Bueno, batak gusten dugu loera unitz, udaberrian eta dagoena lorez betia ez, minon karo, ez di hain alizateko behar dute florazio bat fuertia eta nahiko kontinua, orduan, udaberri hasieran, pues ikusten duzu arbolak eta loretan, sagarrondo, kudarrondo, karanak, gereziondoak, baina hori dena normalin zainan da arrankadarako. Dinteledon, bueno, badere lorea omnitz. Eta gero ja indartzen dire normalian akaziantzako. Akazia da hemen Nafarro iparraldean beharen lehenengo loraldia, hori zainan da maiatzan, eta hor dago momentu konkretu batean, loraldi hori hiru astez adibidez atope, orrun erlia joten da gehien bat lore horren bila. Eta gu probesten dugu lore alde hori altza jartzeko. Orduan, pixko dago erlezainen esku, jartzia altza hori loraldi hasten denean, eta gero kendu gara lore aldak hautzen denean. Zergatikak, segitzen moduzu altza usten, beraiak segituko dute ez dira sartzen barenera. Eta nasiko da bertze beste urrengo loraldiakin. Kasu honetan izan entzela, sasia eta gaztaina. Orduan, da pixko bat hori, loraldiak ikusi noiz diren, eraminaltzak hasi minio lehen eta kendu justo bukatzen denean. Eta zuertu behar da, karo hau, denbora puska hortan ez egotea lore mota unitz. Kasu honetan akazia garaian, egotea akaziara. Gero heldu da hemen, sasia eta gaztaina, hor bai, bi loraldiak nazten direla, minio, bueno, bere izten alda hori, eta erotorko zen ainarra. Ainarra da txillarra, brezo, hori hemen iparralden. Eta gero ja, Nafarro erdialdean, hor bai daude bertze loralde ezberdinak. Romeru hasten da, gero tomilua, eskobizo, dire bertze lore mota batzuk. Nire kasuan ikitu mila lorea, behian. Bai. Hori da, hori zu gere erlezain bezala, ba, bueno, jokatzen duzu erlauntzak leku desberdinetan izaten ere, ez? Bai. Nire esan, ez dakite ze leku desberdinetan izaten dituzu erlauntzak pixka bat lortzeko, ba, ahalik eta ez di mota desberdinak eta ahalik eta ez di oberen aiteko. Hor, erlezainak badu aukera erlauntzak mugitzeko. Segun loraldi non dagon, kargatu erlauntzak eta joan loraldi hortara. Nik ez dut hori egiten, nik ditut erlauntzak fijuak, nion bai ditut toki desberdinetan. Orduan, erran behar dugu, Nafarro iparraldean, beratik hasita Lekaroz arte hor dituzte nire erlauntzak, eta hor, loraldi nagusiak dira, akazia eta bertzia sasia eta gaztaino ondua. Eta hori hauzkat, Lizarra aldetik, bertze erlauntza batzuk, erlategi batzuk oberrana, eta hor bai daukat aukera loraldi ezberdinak izateko, eta baita ere ematen aukera pixko izateko bi klima pixko desberdin. Haundizan, han denin aiz lehorra, hemen urte hona da, hemen denin aiz euritsua, han urte hona da, orduan ongi da gore bai pixko izatea banatuak ipar alden eta erdi alden, bai klimagatik eta bai loraldi ezberdinak ematen zuen aukera gatik, ez dieteko orduan. Bueno, orduan ez dia da helburu nagusia erlezain baten na, baina bueno, horta makarrik ez da geratzen, ez? Gauza gehiago daude atzetik, ez? Bai, erlezaina lotzen da beti ez zilakin, hori dudik gabe ikien dugu, minon nik uste gaur egun gehien bat hemen gure zon honetan ez zilekin bakarrik ez da teitzen jornala, pixkotin barra erlezainain barra espezializatu, bertze gauzak egitera, nire kasuan ikien dut ez zila, ikien dut propoleoa, tintura propoleoana, eta gero polena ez hasi, minio bot intentzioa polenakin ere sartzeko urren urtean. Eta baita erikin dutena erlebera saldu. Orduan ere egiten du lana erlebeltzakin, dela bertako arraza, bertako erlea. Eta hor bere izten ditugu erlauntza hobenak, higienikoki, produkzio aldetik, lasaiak izatea lan egiterako orduan, eta bar. Eta handik atentzen ditugu alabak, eta gero alaboiekin ditugu familiak non sartzen dugun erlezainei. Horren erlazain bazalan, bertze erlazainak ere zaten diren ere klientiak. Hori da, hor ere, bueno, mejora genetikoa ez egit hitz egokia den, baina erleen bertako arraza mantendu eta ahalik eta indartsuena eta arrazatik hoberenak izatea, ba, etorkizunerako badanan, hobe berrez lan handia egiten duzu ere. Eta, bueno, azken finean, erlezaintzan aritzekin, suertatu gara horrein dela egun batzuk ere, eta jo, atopein ebiek, ez diatatzen, izango dira denboraldi desberdinak edo sasoi batzuk oso lanpetuta biltzen zarela, ez? Bai, erlezaintza da hori da. Urtean sei hilabete izango horrak eta sei hilabete lasaixio. Eta hemen hasten da sasoia fuerte, ja martxo apirilean hasten da fuerte eta ez da gelitzen irai arte. Eta hor juntatzen da
ba, loralde guztik, aparte pues, erreginak eta azten ibiltzen bazara ere bai, pues, da gehien bat udaberriko lana eta udasierako lana, eta pues, bai, hori da, azken finean zabiltza garatuna, terla, azkenean kotxeakin denbora unitz, bat justuen erletik guzileak ikusteko, urritzen duzu ronda aramar duguna, da, erlategi guzileak begitu eta rebisatu, claro, ronda bukatzen duzunerako hasi barra zara berriz. Orduan zaude, denbora guztian pixko bat, pues, ikusten hazienda ongi da duela, lan ongi da dabiltzela egiten, eta gero hori bai, ba, balion txuzu klientek eta, ba, isen, pues, estila atitzen denean, inbarra motatu, estraitu, motatu, etiketatu saldu, eta erleekin igual. Erreinak hazi barrie, familiak inbarra dituzu, dena ongi joatia, eta behin fuerte da bela saldu. Orduan, erra mardugu, pues, sei jaute buru belarrit, gero lasaitzen da pixko bat, eta neguan ja lasaixio, neguan oporrak. Bai, beti ere, bueno, ez diegu potetan ikusten dugu, eta potea, erleak ez dute potetan ez diegu zen, hor, zuen zure lana sartzen da, horretarako gauza asko izan berde kontuten ere, ez gaur egunean trasneri oso profesionala bada, teknologiko kire gauzak kontuten hartu behar dire, ez dakit, zu trasneri hori denan nun duzun, nola antolatzen duzun hori dena? Bai, bueno, errezentzen trasneria undirik edo komplikaturik ez dago, gero bai dagoen segun eta zure tamaina, pues, alazen txiki batek aski du lagu ezekin, alazen handi batek pues, bihar du pues, tamainara, ez? Makinaria pixko profesionalagoa, handi jaua. No, azken finean, bueno, oain arte gondu naiz, pues, Irungo elkartean, horre lezen elkarte bat dago, eta bertan ateatzen ez zila. No, bai degila, pues, bueno, oain ja kantidadea handi ekin eta, pues, kusten da pixko behar bat ere bai, igual toki propio egiteana, do, eta, a ber, bueno, pues, pixko behira ere bai, bueno, hortara banuie, a ber, aukera duten, pues, ez zitegi propio zaiteko, gehien bat, ja, gero eta kaja ego dire, gero eta material gehiago mugitzen duzu, handiztan fetxak edo, bueno, zaude aiz justo kalendarioan, eta eskertzen da, ezan segurantza hori, zure lokale izan eta bertan ateri. Eta gero prozesua da, dena artesanala eta eskuzitzen da, hemen ez dago makina bat egiten duena dena, dena da eskuz egiten den lan bat, eta azkenean da, beraskatik ez dilateri eta sartu botetan. Eta prozesu guzila egiten da hotzian, prozesu guzila mekanikoa, eta, bueno, bai, eskuz egin behar den hori. Makina bakarra edo da, estraktore bat, non zentrifuga indarran bidez, egiten duena da, beraskatik ez dilateri. Eta bertze guzia ja da filtro mekanikoak, gravitate indarrez, pues, arrizaria hor geldituko zen, eta ingo zen ez zila garbitu. Eta gero ez zil hori, bomba bidez ere eskuz, nik jaute eskuz doain arte, baduie pues, olako bidoi batzutara, non usten den amar bat egun, eta hor aparra eta zikin jauten da goti, eta gero zen ez zila garbila. Eta gero da, ja, enbotatu eskuz, eta etiketatu eskuz. Ez du hola misterio handitzik. Bai, prozesun aitz naturala, eta ja, tenore batetik hasi, eta kontinuak izo dezti egiten esaten aldu edo golpe batzu direola. Golpea da hemen maiatzan, hor maiatzan loraldia ekainan bildu, akazian adibidez. Gero bertze golpe bat zaten da uzaia bukaeran, abuztuan, sasi eta gaztaina, eta gero hemen dago ainarra, txilarra, nik hori ja ez dut biltzen, zaten da lore bat ematen dula tarteka. Eta nire azken urtetan uzten dut erliari, horren ainarra ez dut biltzen. Eta gero, hori hemen iparralden, eta gero ja hegoaldian, bai hasten da dena lentsio. Romero hasten da lehenago, gero heldua tomilloa. Nire kasuan egiten dutela milalore bat. Milalore bat, hau da, enaiz joaten han ere romeroa eta tomilloa eta dena bere izten. Egiten dut romero tomillo tanda bat atera, eta igual gero udan berze tanda bat. Nio hori ja, bai, segun urtea eta segun zen maten duten. Ba, bueno, ba, ikusten duzu erletaz solasten ari gara unitz, eta erletia urbilin dugu ere, ba, ingo duguna da pixka bat erletik ere urbildu, eta bertan jarraitu solasean. Difentzia asko izaten da kaja batzutati bestetara edo? Ba, bai, bai, izaten da, bai. Erreina zartzen bada, do erlia debilitatzen bada, pues, batzutan joaten dire batzuek betxi, eta negualdera, zamarra kuidadua joatia negualdera ongi. Ikusten da, erle, bertze kaja minun erle gutxixio da bila, behituko pixko bat, aber, azpitik nola da biltzen. Honek ere ez di, desente ematen du badula. Ike dute hemen, beraien gizan ere bai dena argizaria. Ike da pixko marra xetu atitzako kuadro ongi bertzela. Aber, uste nire moitzen.
kriston ez tipila ere bai azpilan. Usten da, hirugarren kuadroa, eta dena ez di hemen ikusten dugu, eta hor umia. Ja, blokeatzen hasi ez diz, eta umia beti erakartzen. Nigu aldera ikien dute, beti marko bat hemen ez dilena, arko bat ez dilena fuerte, gero polena eta gero umia. Umia hor da. Tuko bertze kuadro bat, aber. Ematen du osasuna gautela. Oan ja, segidan tokatzen da errezainak eman bar diogu tratamentua barroan kontra. Negura begira ematen zaio. Edo udazken aldera begira. Berlia badago. Ez dira gota honetze, eh? Hori bederen. Hau dena da ez dira. Ez dute sobera ume, eh? Hemen ja ume gexio. Zertoko dago aspirat. Ez hemen ere bai umia hau da, azpilontan, eta dute polena ere bai tartekatua, hemen estila. Hemen ere bai iguala, estila eta umia. Gusten dongi ez? Bai. Oja, ez da, gusten dongi. Eta bat, dugu zikaso eta fuera. Ere bai, gusten zuen. Dentan igual zo, ja, hasi dire, bere ezti guztia gordetzen, arko ederreiken eta hemen dute umia jaiotzeko. Bueno. Ba, oso ongi, ikusten da erlek bere martxera ematen dutela. Deus, arazuri gabe, osea que seinale ona. Seinale ona, seinale ona. Joaten badirola negura ongi da, guain barroan kotatatatu eta listo. Ez tila beharteko ongi, polena eta bere umiakin. Ba, joanen gara goitxira eta jarraituko dugu solasean ba, Xiker, guen arte. Venga, guen arte. Bueno, Xiker, etorri gara erlauntza ondoetatik, eta bueno, hanen egia esan tensio pixka bat izaten da, baina gustora ondu gara, eta bukatzen joateko pixka bat, bueno, azkenan erlea badakigu ezinbestekoa dela gure ingurugiro honetan, ez bere papera garrantzitsua da ez gizarte honetan. Bai, azken erle gain dago landaren polinizazioa, eta, bueno, datuak erraten dute 80% erleen gain dagoela, ez? Orduan da porzentaia aitzaltu bat. Eta landarek hori ematen dio erleari loria. Orduan erleak loretan bilatzen du bai polen eta bai nektarra, ibiltzen da lorez lore, bere janaria bila, eta lorez lore ibiltzearekin batera garraitzen duna polena. Eta orduan polena hori garraituta, ba, landari arnaldu egiten da, polinizatu egiten da, eta ematen ditu frutuak, eta hondik haziak. Orduan landaren zikloa izteko beharrezkoa da polinizadore bat. Kasu honetan erlea da hemen nagusi. Ba, erlezainei esker, erleak irauten du, eta bat ipat konsumitzaintzat ere oso garrantzitsua den produktu ezberdinak sortzen ditu. Gure kasuan, ipatzeaz gehien saltzen dena eztia adibidez, ba, bueno, badakigu ez, eztia geroz eta gehiago konsumitzen da, eta oso oso zuntxua dela ez, baina bueno, horretarako erosi behar da, eta zure kasuan, Xiker, ba, berako eztia hau, ez dakit nondi komertzializatzen duzu, non saltzen duzu. Bueno, saltzen dut eskura, orrun ba jendea honditz, pues ja klienta dituztenak eta bai saltzen dut zuzenean, eta gero pues bera inguruko, pues araitegi, belarden da, kooperatibak, pues bertan ere bai daukat estilla salgai. Nere estilla Belaska izena du, Euskal Herriko estilla Belaska, eta gero pues bai ikusten da jendea gero ta diego, pues bueno, estillaria prezio hori edo, nik uste garrantzitsua dela azkenean erratia estilla pues produktuak gozatzeko dela, bai estilla ezberdin honitz. Eta nik uste merezuela pena ezti ezberdinak probatzea, eta seguro nago hortan topatuko zula gustoko ezti bat, azkenean azukre ibili biharren adibidez, pues jogurrakin, gaztanbrakin, te eta infusioetan ere bai, pues ezti erabiltzeak ematen dio beste puntu bat, ez? Azkenean kalitate altuko produktua da. Eta bueno, eta bertako eztia ere konsumitzen, pues laguntzen duzu bertako erlezainei eta bertako erliei ere bai, ba antzina datetzen. Importantea da ere bai igual eztia erosterako orduan ere bai seiatu beren inguruko eztia erosteaz, ez? Baina, bueno, produktu guztiak imazala. Ba, ikusi duzue, gaurko honetan, erlezantzan inguruan solastu gara, eta, bueno, garrantzitsua da, ez? Azkenean erleak gure artean izatea, eta erleari esker, ba, aukera dugu ere osasuntxugo egoteko, badakigu ere ziztadak ematen dituztela ere, bueno, sendatzeko ere best zenbait gaitzetatik ere, eta, bueno, azkenean, ba, gure ingurugirua zaintziaz gain, ba, gure ere osasuntxuago egoten gara. Ba, Xiker, ba, eskerrik asko, plazer bat izan da hemen, Ibardingo
gune honetan, ba, egotea zurekin, eta zure azalpenak aditzea. Ba, eskerrik asko, eta beste bat arte. Hala, itzongi, mi esker zuei. Horrengo honetan, Legasa aldera etorri gara eta badakizue, aspalditxotik Legasan Ardiarana gasnategia kokatzen dela, gasnategi familiarra, eta gurekin ba, Juan Alberto Miguel Torena dugu, bera familiko buru mazterekin batera. Eta bueno, Juan Alberto, ba, Ardiarana gasnategia ba, ja urteak pasatzen ari dire, eta urteak pasatu ala, ba, zuek poliki-poliki geroz da haunditzen, salmenta gehiago egiten, ez? Bai, bueno, giharteko, mar dugu eskerrik asko zertaz. Zerta, bueno, joan du urtetiken aurtenera handitu gara bastante. Ja, gabiltza ja bastante atope, baina bueno. Baina, garrantzitsuena da, sartu gara merkatu berrietan, eta, bueno, jendeari azkerin gustatzen zaio. Eramaten duzu gazta probatzera, iberek ikustun te prezioa eta kalidadea, eta jendeak erosten du, ez? Eta, momentuen, pues, hori, bakarriken gure, behar da, klaro izan, gure bidia dela bakarriken, beti saiatu kalidade egitea. Osea, egitea gazta lehenago egiten zen bizala. Ez, ardi esne gordina, berrogei grado mino gutiago, eta gure gaztan duen karetistika horrekin, ba, onjo horiekin, eta pixka bat tekstura hori, desberdina eta hori dena, hor mantenituz, jendia konten dago, eta bueno, mantxo-mantxoa aigera onditzen, eta azkeneko urtiuntan igual soberasko, baina bueno, hor gabiltza, atope. Gogoratuko dugu ibilbidea pixka bat ikusentzulei, zuek hasi zineten hemen Legasako gasnategia hemen duzue, baina arditegia bertan zenuten ere hasieran, ez? Bai, hasieran hemen ginen, baina bueno, gero gelditu zen txikia, behar ginen esne gehiago, hartu ginen abeltzain batzuri esnea, azken hartzen ginen lau abeltzainei, eta bosgarna bateri bai pixka bat, eta bueno, gero azkenen, ba, bueno, erabaki ginen, guk kalidea eta ena manteintzeko oberena zela guk berrizen jartzea ardi guztiak eta guk egin gure esnia, zertaz, bueno, merkatuan azkerin baduzu denetatikan eta behar duzu egin gauz bat desberdin ez, zertaz, bueno, ja dena badago eta zu behar duzu egin gauz bat karakteristikoa ez. Eta hortarako, ba, lehenbiziko gauza behatzen ardiak denek guk berak jarri kontrolatzeko beti kantitatea urte guztian eta kalitatea. Eta ja horregatik jarri ginen, eta bueno, ja batugu ja ba, bi urte eta erdi, guk jarri dituguna ja ardi guztiak. Gu hasi ginen 2006an, 2010an amekan ja utzi ginen ardiak, eroste ginen esne guztia, eta 2014an berrizen erosi ginen ardiak, eta ja 2015an beti egiten dugu bakarrak harrikin gure esnearekin. Eta ja hartaldeko ozkorra duzu ez, zue konkretuki, bueno, lakon arrazarekin zabiltzate guain alde batetik ez, eta lakon arrazarekin zuen arditean buru desente ez? Ba bai, azkenean behar dugu ardi asko, baina bueno, guk duguna gure idea da beti jestea urte guztian, ardi multzo bera, urte guztian, hortarako behar duzu ekipo jende polita, zeta bueno, dene behar dute bere barkazioak eta bere gauzak ez, eta bere ordu lanak, eta, bueno, azkenean hartu dugu kontrola joan den urtean oso ongi, eta horren gaude ekilibra batekin ba, oso ongi. Bak, aurten bagarriken pixka bat ibilera gaizki, zertaz, bueno, nola merkatua onditu den, ba, ardiak ez tirain laister sartzen, alez? Baina, bueno, alderdi hortatik antzen dugu suerte pixka bat, zertaz, saldu dira ardi multzo batzuk, eros eginu ardi batzuk onak, eta, bueno, alderdi hortatik antzen oso konten. Eta, bueno, zuen asmoa betire kalitatea, alik eta gazna oberena egitea, baina merkatuan bada denetarik, merkatuan bada jendea nahi izaten dula ere bertako arrazako gazna, bertako arrazakin egineko gazna, gazunetan ba, latxa ardiarekin, eta zuek ere esan zenuten ba, zergatik ez, ez? Guk gure helburua da gazna ona egitea, eta, bueno, ba, lakonekin egiten duen bezala ba, gazna artisaua eta ona, ba, latxarekin sartuko gara, ez? Da hortxe ezabiltzat, ez? Pixka bat hori dena gauzatzen, ez? Bai, gure kliente, bueno, batu kliente asko, ez? Da batzuk esaten ziguten, bueno, batzuk edo, bai, kantitate bat importantea, esaten ziguten egiteko gaz bera, beti ez aldatzeko gure gazta, beti egiteko igual, eta bino, bertze alde erdi batetik ere bai, esaten ziguten, ja, zertaz ez ginen egiten ere bai, rezeta berakin,
Idia Zabal gazta. Orduan, ba, bueno, arazkenen emaztia eta biak ingin zola estatu, semeak inta gauzakin, eta erran ginen, ba, bueno, zertaz ez du egiten al, gure gazta segitu egiten, eta gero Idia Zabal este pusko bat ere bai ez. Joan den urtin bukaeran, atera zen, ardi multzo bat, oso, oso polita, oso ona. Frantzin saltzeko, erosi ginen, hortitatik hasi ginen, eta, bueno, ja erositugu tropa bat polita, ez? Hasi gera, Eustailan Idia Zabal gazte egiten, eta ja ba helduen hilabetean aterako da merkatura, ez? Eta orduan bueno, zaren dugu aukera, gure kliente zaren dugu aukera ba erostea nahi badu betiko gazta edo gazta hori zarrago edo nahi badu Idia Zabal gazta, gazteago, zarrago, pixko batenetatik, ez? Eta bino beti gure rezeta klasikoarekin, bai. Idia Zabal jatorri zen depeneko gaztarekin, gasnarekin, ze izenarekin merkaturatuko duzu? Ba, bueno, azkenean esan ginen bakarrekin idukitzeko izen bat, eta izen bat klareba, izen bat pixka bat definitzeko gure gaztaren autoktona edo, bueno, den lekukua, ez? Bertizko onjo horrekin nola egiten dugun, ba, azkenean erabaki ginen, ba, egitea jartzia gaztari izena Bertiz Arana, orduan, ba, aterako da, bas, etiketa horrekin, ez? Egin dugu gure baserri bateri ateri egin argazki bat, ba, gure baserri batekin, eta izena Bertiz Arana, eta, bueno, hola izango da. Nik uste jendiak maitatuko duen, zertaz da, ez dakit, gazta bat oso garrantzitsua. Bai. Orduan, iraietik aurrera ere, ba, zuen betiko gazte edo gasnez gain, ba, baitari da, Zabal jatorri izendapenean Bertiz Aranako gasna. Ba, bai, da, hemengo, osea, da egina igual. Bakarrekin aldatzen da esnea. Izan barrin raza batena beste razana. Baina modua egiteko gazta da exactamente berbera. Berbera eta gainera bere onjoakin sartzen du gazta batzuk bertze tartean izateko onjo bera dena iguala. Bakarrekin, ba, bueno, Idia Zabalekin badakizu behar du bere este kaseina eta gauza dena, bere numeroazioekin, hori dena, hori kontrola, hori behar du olegin, gainera behar du denek este pixka bat apoiatu eta indar asko egin hori ongi egiteko, eta, bueno, hortikan, ba, bueno, pixka bat egin dugu gure klienten gatik, ez da, ja, gure klienta, ba, ja, este konten gelditzen den, gazta berri horrekin, eta ez da. Lehiaketak, beti ere badakigu lehiaketa desbardinak izaten direla, zuen helburu hasieratik ez esan duzu zuen helburu ez dela ez dela lehiaketa, ez zuen helburua garbi dago kalitatearekin lan egitea da eta zuen helburua da bezuera konten geratzea, ez? Baina beti ere lehiaketaren batean parte hartzen duzue eta hasiera batetik ba oso gustoko izan duzue ba Pirinio aldean ez egiten den artisau gazten lehiaketa hura, ez? Pare bat aldiz noski irabazi duzue azken urten ere postuan lortu zenuten ere, ez? Bai, hasi ginen, bueno, lemiziko gauza guretako lehiaketa importanteena da egunezkoa, ez? Gure klienteak berek esaten duten nola dagoen gazta. Eta gu badaki hori, osea, hori ez du jaus ikasi barrikan, baina bueno, beste aldetikan egia da gu bakarriken joaten algera lehiaketa hortara, ez? Pirineoko lehiaketa hortara Seo d'Urgel egiten da lehiaketa hori. Eta joaten dira, ba bueno, Gipuzkoa, bueno, Euskadi guztia, Kataluniaraino eta erabai frantsesak, ez? Da dena Pirineo guztia. Idia Zabal, Roncal, bueno, denek. Eta joaten gera eta egia da azkeneko 9 urtetan, pues atera ditugu ba 8 sari eta 2 urrezkoak, ez? Eta joan den urtean atera zen urrian, ez ginen jauz esan, ba, bueno, zetaz behin lan asko eta ez ginen izan dut demora erikan. Baina, bueno, baina atera zen lehenengoa frantzes katalan bat, bigarrena katalan bat, eta hirugarrena atera ginen gu. Eta, bueno, pixka bat horrek egiten du, ba, bueno, baten dizu pixka, motivazio pixka bat, ez? Rekonozimentu bat bizala, ez? Baina, bueno, baina egia arteko lehiaketa berdaderoa da, egunezkoa, eta gazta klientea mantatzen badu, eta gainera guk igual dugu suerte pixka bat joaten gara bertzaldiz direktamente klientearen agora eta berek esaten dizute nola dagoen gazta. Orduan da hori pixka bat polizia bat bizala, ez? Eta bueno, momentu hama segituko dorrela. Eta hori da, azkenean, bueno, zuen eguneko lana hor dago, eta Idia Zabal jatorri izendapenean sartzearekin ere zuen gazta batzuk ere. Ez dakit, gero Idia Zabalekin ere lehiak eta txapelk eta ezberdinak ere egiten dire, hor ere, bueno, parte hartuko zu, ez, aukera bat gehiago, ez? Bai, aberia orain, bueno, lemiziko behar du moldatu gauzak ongi, atera merkatura, dena ongi jarri, eta ja pixka bat ekilibro bat hartzen degulikien, ba, bueno, bai, sartuko gara gauz duzietan. Bueno, hor nola berek Idia Zabal
badute, ba bueno, komisio bat bizala bere egiten duten organizatu gauzak, bere esaten dizute, eta guk pixko bat egiten geneliken ja ekilibroa dena hartu merkatuan, ba orduan hasiko gara berekin solastatu eta errango digute zer egin. Gasnategi aldetikan legasan duzuen gasnategia ja litro asko dire, kilo asko, txikia geratzen ari da, burutan seguru duzula proiektuaren bat, baina bueno, gauzatzeko gaindik ere, ez? Bueno, bai, hemen gaude ja tope, ja da sartzen alkasi gehiago, baina bueno, bai, ni burua baditut proiektu asko. Lo que pasa que bueno, ez dut esaten ere dena buruan duten gauz guztia zertan emaztea igual beldurtuko zen asko, ez? Baina bueno, bai, zerbait imarko dugu heldu den urtean edo maximo horrengoan eta bueno, ikusko gara, ber, lehenbizikoa behar dugu, ba bueno, lehenbizikoa proiektua hoy día zabala dugu, atera aurrera. Hortarako behar dugu orain ikulu berri bat ere hartu, zertaz orain arte ginen urtiuntan egun gera alkiler bizala ikulu batean, baina orain edugu hartu ikulu bat berria, handiagoa, Naparran, orain arte ginen alkilerren Gipuzkoan, eta hori egitekin, ja heldu den urtean, edo urrengoan, imarko da zerbait. Bueno, Alberto, hor dago zuen martxa, azkenean maitatzen duzu egiten duzu lan hori, emaitzak hor daude eta kontsumitzaileak konten daudenez, ba aurrera, ba zorterik hoberena proiektu berri horrekin eta dastatuko dugu ere zuen gazta berria. Mila esker, Alberto. Eskerrik asko zuri. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.